Hankak ezagri diren pondutik? Ez ba, lehenago ere. Zeren, egortzen ziren Elizetan eta Luis Hamasei garren erregeak, Luis ez, irautzain zintxuan debekatu zuen Elizetan ehorztea. Ofizialki. Hemezortziak mendean deskubritu zen higiena. Hola da. Le siècle de lumière. Argien mendea zen. Eta ez zen gehiago, ez zen edionuk ez zuen onartzen gehiago, eta zeren behar da ikusi. Eta zomaite Elizetan ikarra ikusaina zen, ustelurina. Bestalerdian, eskolerri honetan, ez da bestalerriko eskolerrian, ikusituzu nolako diren, ziren, eta hilobiak. Ikusi dut hori Azpeitian. Gertatu niz Azpeitiko eriza ederrean, berritzen ari zirelarik. Taula zen, taula kenduta ze ikusi da, hobiak, edo tombak, hilobiak, brikaz eginak, brikazko denak kolainak, eta bakotxa berezak, eta gaineti bazuen, egur bakarreko lauza, egurrezkoa, zurezkoa zen, eta gaine, zenbaki halako etxeko zela. Ez duzu nahi, gorpuza sartu lurrean, eta zurezko zerbat gainetik ezarri, arteka guziekin usaina bazen. Ezin erresituzko usaina. Hondarra bien erraiten dute hemezortzigarren mendean, hain zen usaina hundian, nun, eta ganga zilatu baitzuten airea saltzadin hantik. Izi harrikeria zen, Elizetan usaina, eta hori higienen kontrako zerbatzen, zen ziren usainak. Uste dut hemen, halare, hobek egiten ziren, hemen zilua egiten zela uste dut. Seurtamenik ez da, seurtamenik egiten zen zilua. Eta hua gero tabatzen zen, zen emesarinko zen hori. Hola gertatu zen, eta hori ze izan zen, sekuloko izan ziren, jendea kontratea zen, eta ziburu badira historioak, hori paperra badira, jendeak atxik izan dituzten hilak, egunak eta egunak etxian, ez baitzuten nahi, kanpon ezarri hila. Elizan nahi zuten ezarri, urrinduak, Eliza usainduak, Elizan legez kontra. Jendek jardok izuten, gogor Amerikutan, eta hori, ziburuko hori ezaguna da, Eta, orduan, beste lekutan ez da paperik, baina pentsatzen dut jendea ez zelako xoki. Horren zeinen du, geldituko ira, eta horren zein zuten jendek, eintzen tombak kanpoan. Elizan itzurian. Elizan itzurian, baina jani baziren, Zeren ez ziren apentziaike hil guziak, edo etxe guzietako hilak Elizen barnean, sobrarien dela zen, kanpoan baziren janik, aspaldidanik baziren eta hilarriak. Hilarriak baziren, beraz, barnean zirenek ere erantzi zituzten, eta hilarrietan. Barnean egon ziren, esekanderiak beren tokian. Eta hortako ziren, eta hortako zuten, kasuin behar, arrotzak egiten zirenek, ez zuten nun nahi jarri behar. Zoin lekutan, jarlekua bazen. Eta handere serorak hantzen, erraiteko, arrotza balima zen, niek usia dut, hori eialarko elizan, udatiarra heldu, eta kadera bat anjantzen. Eta etxekanderi heldu, eta madame, koma, plaza reserve, koma, eta handere serora egiten, no, reserve. Eskola frantzak emizikoen reserve bazakien, eta reserve. Eta izan dena, hantzen hilak antzien, eta beraz ez duten nun nahi jarri behar. Eta jola zen, izartat gelitu zen, beraz, ohitura hori lekia gainean tomban jartzen zirela, eta gero kanpoan egin zen, eta tomba hori guziak egin zituzten hemezigarren mendian, eta nola orduan hain xuxen, 18. mende azkenean, hiltzen, hilarri biribila, bere heriotzez hiltzen. Ez du neorge hil, zamaite pesatzen dute, iradutzak hiltzuela, ez da bateala. 18. mende azkeneko eta hilarri biribilak biziki tristiak dira. Ez dute bate dekorazionek, bakarri izen bat dute, eta untsa ina dira, ez dute giusik. Berez odolostua da.
Hilarri Bileba bere sortua da. Bere gorena ukan zuen gailurra izan zen 17. mendeko, 17. mendia. 18. mendean jaanik ikusten da behitiari dela. Erren dekorazioak ugaltzen ari dira, gehiago eta gehiago. Horrek nahi du behala, barrokoa bezala, hiltzen ari da. Eta hiltzen. Ez du irautzak hil bat, badira irautza demoran, eta han, erortzen zituztenak, ezarria behita, en toi de la République. Ez du errepublikak hila. Eta, ordean, heldu niz zure punpera, kadera, ordean, ezen jausik. Eta, hemen zigarren mendean, hasi ziren kaderen ezartzen. Eta, zer gatik, xarra baziren, eta moda heldu zen, eta handere ederrak, handiak, eta ordean, lehenik hasi ziren handeriak, eta beren zekuaziekin jartzen, eta ordean beste jarri ziren, baina pakotxe belekian, bere hirubiaren eta gainean, uste duzu. Eta gero hori ere galdu da, kontinentilan da, bankak zarri dira. Ordean, hor bada, bide bat bezala, nahi baduzu, nola abiatu zen, eta gero nola biritu den. Puxka bat tristeki birituta, baina ez zen gehiago arrazoinik gauzak gola egiteko nahi baduzu.